Bueno, munduko txapelduna, zenbat bidai, zenbat aldiz eman diozuzuk palai. Egia esan, ez dut oaindikan kontua egin, baina segurazki usted 6-7 buelta munduari mango nizkiola horremeste kilometro egiten. Benetan? Bai. Munduari buerak 7? Urtean 5.000 kilometro gutxi gora bera, orduan, bai. Ai, ama. Bai, 18 urte manditut. Juan Sebastián Elkano motxa gehatu egordun, ez da? Motori gabe, beli gabe, eta zea palakin nera mundua iguelta. Ai, ama. Bueno, jarriko nagoela zian despistatuen lehenko. Baina egia esan. Eta nola kontatzituzu egia esan? Zuk ibiltze zeanian beti kilometroak eta danak somatzen jutezea? Bai, guk entrantzegu gaur egun GPS batzukin, orduan hor piraguan ematen dugu, eta beti entramendu guztia neurtu daude, distantzietara, orduan, egun batean ititugu 12 kilometro, beste batean 14, hori beti programaren barruan sartu dago, eta zuk, munduko txapelduna izateko, zure probak, zen modalitateko probak izatean, zer izan, luziak edo motxak edo nolakoak izatean? Oso motzak, bai. Oso motzak, eta zergatik mundua hila vuelta mandio zoain motxak iteko. Azkenean piragua delako kirol, adaptazio kirol bada, orduan, zuk korrikan adibidez, autobus hartzea korrika zoaz. Oinez erosketa itea, oinez zoaz, ez? Baina piraguan adaptazioko kontu bada, orduan beti honbartzea, piraguan gainean kilometrok egiten, adaptatzen, egunero, astebete gaixo baldin bazaude, segituan galtzituzu adaptazioiek, orduan beti honbartzea piraguan gainean. Orduan, adibidez, zu gaixo baten bazu astebete hogean, zure giar komposizioa eta galtzen dela, eta zeratik handek, zuk narraunian zeanian, zer da hain fuerte jartzen zaizuna eta hainbeste galtzen duna? Piraguan zaude beti urarekin resistentzian. Beti zaude borroka baten urare elementuarekin. Orduan, borroka guk esatu duguna da, urarekin batin behar dezula. Eta ura aprobetxatu, alik eta azkarren joateko. Eta adibidez, bihar dezuna fuerte otia. Zer da, gerriti gora, hankak ebai, azkenian dana bihar dezu. Ez da, emateu eskukin aizela lanian, baino gorpuz guztia erabili bihar da. Bai. Jende asko pentsatzu bakarrik besoak eta erabiltzea ditugula, baino hankak oso beharrezkoa dira. Bai. Hankak eta ipurdia gorra ukitzea bai, ez da? Bai, horren beste denbora aguantatzeko eseita. Bai. Bueno, konta iguzu, nuiz izan zan zule lehen dabiziko garaipena munduko txapelduna izan zinana? 2009 urtean, 2009, bai, Kanadan. Kanadan, bai. Vale. Kanadako eki egoaldean, bai. Vale. Eta zer izan zan, munduko domina irabazi zen duen, zer izan zan, olimpiadak munduko txapelketan zer izan zan, zer proba zan zaten? Munduko txapelketan, eta zian erreleboak inan 4 lagun, eta bakoitzak egiten zuen 200 metro. Orduan... Vale, oza, lauren artian irabazi zen duten domina hori. Bai. Beste hirurak zein dira? Bat da Saul Krabioto, Tokioko joku olimpiarretan bandera eraman eta 4 domina olimpiko ditu, eta gaina Masterchef famatu programa irabazi zuen, hori celebritina edo. Horrek parte hartzen behik irabaztiko ditek, ez da? Hola da. Nik uste gure naturan hori diagola. Hori, kompetitzea eta egiten duguna alik eta hobekien egitea.